Ni Sarai Robles Bidas naiz, Barainendarra, eta Udalbiltzaren geuretik sortuak proiektuaren barruan Ondarrun eta Berritxun nago, bertan girotutako eleberri labur bat idazteko. Neure ideia edo proiektu aurkeztu nuenean zehaztu xamar zegoen, eta ni hona etorri naiz zurdura batetik abiatuta, inguruko guztia gehitzera. Ondarru Bizkaiko kostaldeko herri txiki bata, 8.500 laguneko herri txiki bat. Gure bizitzi ona arte beti arrantzan oinarritsu izan da. Hemen dakau esaten da bena Kantauri itsasoko portu importantienetako bat, eta azkanin gure isati eta gure nortasune hortxe beti oinarritsu izan da. Hortxe eta euskeran. Gure altxo horretako bat geure hizkerira, eta oso arroga horreaz. Berritxu herri bizia eta kulturan apustuan egiten duen herria da. Sarai Robles jakin genuen izango zela, oso pozik hartu genuen. Eta naiz eta Ondarrun egon kokatuta, Berritxutik ibili da, sormena lantzen eta kultur sormen hori lantzen. Eta proiektu honekin guztiz bat egiten duela asmo horrek. Memoriaren zainketa edo memoriaren zaintza da interesatzen zaidana. Zure ondokoaren memoria zaintzeko zer egin behar duzun, eta baita ere zure ondokoak memoria galez dezan zer egin.